guk argi daukaguna da e, gainditu behar dela gobernu gintza hau. Momentu honetan indarrean dagoen koalizio eredua da, koalizio eredu e, bastertzai bat eskluiente bat, ez? Eta hori da gainditu behar dena. Galdera ez da inbestein horrekin baizik zertarako eta nola. Hori da, maigaina jarri behar den, galdera. Hori da, euskal politikak hiru lurralde honetan behar duen berekuntza politikoa. Eta horrek, esan nahi duena da, kuestioan jarri behar dela, ze koalizio eredu eta ze gobernu gintza eredu daukagun hemen. Iruñak eta Nafarroa demostratzen du posible dela bestelako zerbait. De hecho, esango konuke, iru erri ja, ba, espen egora badaukaguna. Beste eh, leku batzuetan iristen ari da, bestelako politika, bestelako gobernantzea ere eta hemen oraindik batzuek eusten diote estatuskuari eta plantatzen ari dira, aliantza bat erreaktiboa dena. Horren aurrean, behar, didu, behar dugu, eh, behar gobernu inkluienteak. Gai direnak, herri honen bi ardatz egituratzegiak e, barneratzeko. Eta hori da, herri hau berdinzalea da, neurri handi baten, nagusiki, eta herri hau e, soberanista da, edo autoobernuke hiago nahi duen herri bada. Bi ardatz artikulatzaioiek presente egon barria.